Aurkeztuko dizuet esperientziatxo bat, bai? Eskolan bertan egindakoa, ni musika irakaslea naz, irakasle zumea, eta proiektu zumea be aurkeztuko dizuet, baina, bueno, izan da ondo bizitakoa, ondo umeak esaten dute oso esperientzia polita izan dela bereintzako, eta askatu dozie onak artea aurkezteko zelan egin dugun, bai? Bueno, lehenengo gauza, ba, esatean non gauzen, bizkotzalde eskolan, eskola hori ezaugarri batzuk ditu, emigrante asko dauzka, Afrikatik, Marrokozetik, hainbalekuetatik. Eta askotan galdetzen dugu gure buruari, zelan egiten dugun kultur artekotasuna eta lako gauzak, ez da? Eta pentsatu neban, ba, horko kulturatik zehozer eskaintzia guri badaukatela. Zelan txertatu hori eskolan eta zelan eraman hori musika arlotik. Hori izan zen erronka, bai? Hau da, gure ardatza izan da kulturen arteko erlazioa bizia izatea. Zer eman aldiguten, edo beti gu gaude berai emoten, edo galdera hori inguruan ibili ginen, ez da? Eta horren inguruan egonda, topo egin eban, elkarte bategaz, Senegaletik etorritakoak, bai? Musika profesionala dira zere bai, eta esan eban, ba bueno, kanpotik ekarri behar dugu, hau da, mundutik eskolara eraman behar ditugu gauzak ere bai, eskolatik mundura eta mundutik eskolara, bai? Eta, bueno, hemen edeko zue argazkile, egin genuen, zean da, gaur egun definitzen direzen egoera arazoak eta hori zertarako eta nora eta lako gauzak, ba esan genuen, bueno, ba, azkenean egingo dugu emanalditxo bat, konbidatuko ditugu familiak, herriko jendea, eskolako ikasle guztiak, irakasleak, bai? Hau da, komunitate osoa parte hartu dadin, bai? Aurrera. Zeintzu ziren ikaste prozesu horretan barruan dauzen ardatzak? Ba, nahi genuen landu elkarbizitza, bai? Kulturen arteko elkarbizitza. Zehozer konpartitzen dugunean, bizitzen dugunean, badirudi, zubi bat eraikitzen dugula elkarrekin, ez da? Eta zer konpartituko dugu momentu honetan? Kantak, dantzak, zelan esaten da, janariak, ze emanaldirako, gero, ostean egin genuen, Senegaleko janariak eta edariak konpartitu ere bai, bai? Elkarbizitza, ezagutu, bizi, ondo baloratzeko, era positiboan baloratzeko. Bestetik, inklusioa, gure eskolan ere bai, Senegaleko partaidea daude, ikasleak daude. Ez daude konektaturik beraien herriekaz asko, zeia basaurin daude. Baina ber, nola berriro hartzen duten hori balore bezala, hori be, inklusioan. Hartu genuen Senegaleko kultura, ikasi zuten zer dan, zein dan hizkuntza bolof, zer esan nahi duen, zertarako dan dantza hori, emakumearen eta gizonen arteko relazioak, la siembra, hainbat gauza, kultura osoa, hartu genuen. Bestetik, hartu genuen kanta, erritmo batzuk, berezi batzuk, dantza pauso batzuk, eta gero egin genuen antzezpen txiki bat ere bai aurkezteko emanaldia. Bai? Eta, bueno, lehen esan dizudan bezala, eskolatik mundura, mundutik eskolara. Hori izan zen gure, zer esaten da, gure iparra, gure modua egiteko. Claro, alako proiektu bat, lehenengoko gauza, ematen dotzuna da nagia. Zer, nondik hasten zara, zenbat pertsona implikatzen diren, zenbat erakunde, zelako borrokak egin behar duzu ikastetxean, zuzendaritza taldekoekin, beste irakasleekin, tutorekin, ordutegiarekin, hainbat gauza, ezta? Implikazio asko dauz. Alde batetik, kanpoko erakundeak, Zapali elkartea, bai? Zenarte elkartea. Beste aldetik, lehen hezkuntzako seigarren mailako gelak. Ordutegiak aldatu nituen. Barikuetan, ostiraletan, arratsalde osoa hartu neban. Bost saio izan ziren. Lau saio lantzeko musikagelan, azken saioa, gauza praktikoak esaten dizkizu, azken batean hori nahi duzu igual, jakin zelan eraman dan, ez da, aurrera. Bosgaren saioa zen, ensaio orokorra, ez zego orokorra, eta gero emanaldia Ibaigane kulturetzean.
bai? Horretarako harremanetan ipini behar ginen ere bai udaletxearekin, bai? Udaletxeak finantziazioa eman zuen. Hau da, elkarteak ordainduta egon behar da. Ez da por amor al arte egin behar gauzak, landu egin behar dute, etorri eta ondo baloratuak izan, bai? Eskolan bi zuzendaritza talde inplikatuta zeuden, zera zuzendaritza talde aldaketa sortu zen, ba, esan nahiko komplikazio guztiagaz, ba, gero beste zuzendaritza taldeari konbentzitu behar ere bai. Ondo nartu zuten, ikasketa buru ere bai, diseinatzeko ordutegia malgutasunarekin, musika orduak gehiago sartu alizateko, arratzalde osoan zarata egoteko eskolan, hau da, alboko gelako andereino eta umea konbidatu beste gela batera joateko, bueno, imaginatzen duzue zer nolako implikazioa duen, bai? Eta zer gehiago esango dizuet honetaz? Ba, nahiko, bai? Beste mailako taldeak ere, bai? Bueno, gero, soinu entzuten zan, oihartzun bezala, ez da? Beste geletatik, eta zer egiten ari zarete, eta galderei erantzun, eta olako gauza, baina sortu zan plazerrarako aukera, eh? Torri, gure badozu etorri, etorri umekin ikustera, etorri zelan egiten dugun klasea, alako gauza, zabaldu zan, hau da, musika gelatik beste geletarako mugimendua sortu zan. Eta beste geletatik, inoiz ez dira tortzen igana, baina tortzen ziren, horretarako tortzen ziren, ikusteko, haber zerrete esan hori, bai? Urrengoa. Bueno, ze ordu daukagu? Ni kontrolatzeko ordua, a ber. Pasatzen ari naz, a ber. Bale, dekot, bi minuto, bale. Zer lortu genuen azkenean, alde batetik, Afrikako kultura ezagutu, bilatu informazioa, kuriosidadea piztu, non dagoen kokatuta, ikasi genuen geografia, elikadura, bestimentak, hainbat gauza. Ze sortzen zen gauza bakoitza, bilatzen genuen eta implikatzen genuen besteak, bai? Zer lortu genuen bigarren asuntoa? Elkar bizitza indartzea, musika eta dantzaren bitartez, giro ona, klima hori esaten dena, klima de aula hori, indartzea. Talde lana izatea. Danok egiten zuten dantza, danak egiten zuten jenbea jo, danak egiten zuten dana. Gero beste gauza bada, emanaldian zelan egin genuen. Baina klasearen barruan, danak parte hartzen zuten, dana egiten. Eta hirugarren gauza anistasunaren presentzia baloratzea. Baloratzea zergaitik bizi izan dugulako, prejuizioak baztertuz, ezagutza indartuz, esango nuke hiru gauza hauek lortu genituela. Ba, honekin ja sta. Nahiko rollo, bai? Nahi baduzu zeozer jakin, bakarrik etor hurbildu alzarete daukagun hori kafea hartzeko momentuan edo dena dagoa. Orain umeak sartuko dira, eta pintzelada txikitsu bat erakutsiko dizuegu, bale? Zelan egin genuen lana. Behar duzu zerbait gehiago, Behar duzu zerbait. Ez, bideok eta argazkia daude, baina ez digun maten. Denbora ez dira, dira. Bost minutu. Ea. Zut hemen dauzela, Ez dira bakatu, itantzak nolazki batzuk epiniko dizuet. Agurtzan etorri mesedez. Bajatzen, esan diet bajatzeko, bale? Oso, bai? Haber ikusten dudan, Ikusten da? Bueno, hemen ikusten dozue, hau sanan? Oi, txaro. Haber, Hau san, txuten da? Bai, orain bai. Hau zen, hasierako momentua,
zean da, antzezpen egin genuenean, hurbildu genituen, bueno, basija batzuk, gauza batzuk, ikusten duzu hemen mapea, hemen mabei laguna egon zan aurkezten, berei prestatu zuten aurkezpena, talako gauza, bai? Urrengo, a ber. Ikusten badozue jantziak eta gana ipini genituen, Pitin bat giroan sartzeko, jenbiak izan ziren instrumento nagusiak, bai? Eta dantzariak, aurrera, hemen aurkezpena prestatu zuten, dakizuen ez bezala, arazo egoera eta hizkuntza landu behar dugula, bai? Ba, hizkuntza be landu zuten, bai? Hemen gauze pitin bat dantza egiten batzuk, atzean. Hau da klaseko momentu bat, ikusten duzuenez, musika gela da. Dauzkagu jenbe batzuk, beraik arduratzen ziren, igotzen, bajatzen, bai, eroat, dana, dana egiten zuten. Eta dauzkagu hiru laguntzaile hemen, elkartetik eta horretakoak. Hemen atzeko partian gauz beste batzuk, dantza egiten, beraik jotzen, erritmo batzuk ikasten. Badauz? Bai? Bakentzen dut jau. Venga. Gauza gehiago ditut, baina denporaren arabera neurtu behar dugu eta sujetatu behar dugu gara ordutegia. Aurrera. Aurrera. Thank you.
Eskerrik asko. Aurkeztuko dizuete Kadin, laguna, bai? Kontatzeko bere abotza. Bai? Opa. Abera da... Ni kontatzea baino, bere abotza entzutea komeni da. Muy bien, eguno. Gracias, un gran aplauso. Ah, ellos. Muy bien. Muy bien. Muy bien. Y muchísimas gracias a vosotros también, a Yolanda por la invitación, a Nerea y a vosotros, a todo el mundo. Gracias. Gracias. Muy bien. Muy bien. ¿Cómo se dice? Eso es muy importante porque la educación es la llave. Es la llave y eso lo veo muy positivo. Hay que enseñar también la música. Es otra manera de enseñar y hay que valorar también muchísimo los profesores de música, porque también está bien estudiar, pero con la música también ayuda mucho. Y la educación, lo sabemos, que es el clave. Y ellos son el futuro, son mañana. Y hay que educarles también desde la música, porque sabemos que la música curra, ¿sabes? La música, ¿sabes? Es todo. Puedes sacar millón de definiciones desde la música. Entonces, la música es el ser humano. Somos músicos. Música. Todos. Entonces, si lo vemos, y es así. Y gracias. Y aprovecho también deciros que nosotros estamos aquí y vivimos aquí en Bilbao. Y llevamos tiempo. Vamos a aprovechar aquí. Deciros que también nos gustan en los colegios que hayan profesores que han venido de otro país, pero han venido aquí para enseñar, ¿sabes? Porque ya vivimos aquí y tenemos algo que enseñar, que nos faciliten también para que nos podamos entrar como profesor también y trabajar aquí. Porque en Alemania fue y lo hice, pero me gustaría hacerlo aquí porque mi hijo vive aquí también. Voy a hablar porque soy griot y aprovecho ese momento también de hablar. Porque si no, no. Y gracias. Gracias a todos y gracias. No, no. Gracias. Gracias. Y gracias. Y no voy a parar y eso. Gracias. Un aplauso. Ea. Aitor. Zer da, zure ustez, bizitako, zer azpimarratuko zenuke esperientziarekatik? Hau da, bi hilabetetan egon ginen honekin, zer zan, zuretzat, importantena da gustatu zitzaizuna? Ba, disfrutatu nuen. Disfrutatzea, batzutan azte zaino disfrutatzea ere bai, ez da? Bai. Bai? Josu, zuretzat? No? Ez da derrigorrezko aitze egitea, eh? Zuretzat? Pues Aitorre moduan berdina, disfrutatzea. Plazerra berreskuratzea, ez da, musikaren bitartez. Ederto, zuretzat? Disfrutatzea. Berdina, disfrutatzea. Badirudi, hori dala berreskuratu behar dugun oinarria, disfrutatzea musikarekin, ez da? Beste zehozat nahi duzu komentatu, ikasleak izan da zeuen abotza ere bai hemen egon badila, bai? Ze irakasleak beti gu berba eta berba egiten, baina zuei ere entzun behar dizuegu. Komentatu nahi duzu ez, Joser? Ez? Zer ez? Alberdinak, beste gauza bat esan behar dut. Eskolaren implikazio azpimarratuko dut. Hemen dauz bi irakasle, tutore. Irakasle bat beste zentro batekoa, mintegi berekoa. Ikasketa burua ez dakit nik dagoen, horti dago. Bi zuzendari implikatuta zeuden. Beraiei esker egin ala hau, neu bakarrik ezin izango nuke egin, noski. Hau da, txalo bero bat, eskola zabalak diezenean, eta eskolak malgutasunarekin jorratzen dutenean. Bai?
gauzatxe bat, hori, bi minutu dekoguz, galderak, nire oso baten bat galdeko zehose, tranquilidadaz, eta lasaitasunagaz erantzuna dugu. Bai nahi, bai beraiek, bai kadine, bai? Egon ork, gure da zuen galdeko zehose, bakarri da mikroa emotea eta galdetzea, eta zutu ni jartzea. Galderarik, bai? Bai. Bai. Bai, udalak bakarrik finantziatu zuen, konzejal bat implikatuta egon zan, konzejala, eta emigrazioa eta kontu horiek eramaten duena, bai? Claro, hori aurretik prestatu behar da. Aurreko urtean horren urterako ze presupuestetan onartzea, horrek suposatzen du tramitazio bat. Eta egin behar da, zena, proiektu bezala aurkeztu, hau da, paperak egin behar dira asko, bai? Baina, bueno, dan egiten da, bai? Musikatresnak elkartea jarri zituen, bai? Bai? Orain emango diot hitza berari. Kadin? Sí, estamos en Zabalburu, calle Juan de Garay, número 15 bis. Sí, estamos ahí, damos clases también, ahí, en Juan de Garay. Según ahí, en la tienda de música de Yase. Sí, gracias, gracias. ¿Beste galderarei? ¿Listo? Negozue gurekin parte hartu, zuturi jarri danok. Baiga, aurrera! Bueno, lasai, gero ingo da atzenata, lasai, laster dator atzenata.